Bueno ondo esaiue, laiek eta ikusgarri formi hartzen lehen markelek esan duen badu, Eta oin, astero legez, gure salien tartetxue ipiniku martxan. Gure laixiar sale tartie, hemen eukiten da gure entzuliek tartetxue euren eskarizek, euren iradokizunek, euren, edo zer, burure tortetxekin edo zer, konpartitzeko tartie, eta betiko lez, eurek bihartze eskusen audizioek ipiniku hemen martxan, eta tekniko guruzunien sartu jule lengua. Ondo, tekniko eskerrak gogoraztiarren, hau tarte hemen barron beste lehiaketatxo bat ipinik gainule martxan. Laixiar, esaten nabilen be. Larraitz eta Joseban tartetxue, eurek ipinezkoen txorizen kantu bat, ontxe teknikoek barri dokarrizku gogora txori horren kantie, eta erronki esan, hori txorizen kantue azertetie, ezta? Eta bueno, pista modunekin jogu, guk bintxet ideari pesteku, zer dan? Keba. Idari bez. Ikestakit. Egabelak edo antzarren bat edo. Ez? Antzarrak ez dut uste. Zuak, ez da egipa. Txori asko esetzen dozu esan, Txori malu pai. Txori malu pai, ez da. Da gau txorizek asko esetzen. Horrek bai. Igual honen izango da eurek espliketi ezer dan, ez? Jak animoso hasi zien, eurek botaren erronka, eurek eman dizkuela erantzunen barri. Ai, aber, ikusten da, asmatzie kostetan da bilela, eta pista bat emongo guia holan, hobeto asmatzen dan. Aber, zein da beleari purbeltz deitzetzen txorixe? Oin bai, ez da? Bai, sosu esan entzundan txorixe. Eta bai, egize da bestize oso eseune dala, egunez asko entzuten dala, baina bai, iluntze aldera be entzuten da, eta azkenengotariko txorixe izeten da isiltzen dana. Bai, da bueno, behin ilundu eta gero be abestu izaten dago, ez? Bai, egize da. Eta kantuaz ondioakan identifikateko gatxe-etxen bara be, ikusiezko hau txoixe errez identifikaten danara. Bero txoi baltzara, uso bat baino txikitsu haua, tamainoz, eta beran ezaguarri izango uratzuena begin gurun dauken borobil naranjira. Eta hon bai, hausnartzeko puntu bat, esan birdanara, zozo arrara labaltza, zozo emi marroi kolorekur eta pixkatalaik kolore argitsu hau hauke, ordune, zozoak beleari purbeltze zara, zarra zehaztun biko litxaka, ez? Igual bai. Ez zan izango hobeto zozo arrak beleari purbeltz? Akaso bai. Ez dakit hori, zeuen eskuizten dugu, ez dakit hori nik nori bideratu biko jakon, euskaltzaindiari edo nori esan biko jakon hori aldatzeko, baina izten dugu, tramitiek zeuen kontu. Bai? Venga, ekipo. Hala, ekipo, gero arte. Agur. Eskerrik asko, Larraiz eta Joseba. Nik esan hemen pasan hastien atrebido moduen birigarru esala, baina urrinen itzen ibili, baina egiz esan, esan erreza, Segun zati, Ez, erreza ez da izen. Da, benetan danok entzun dugu kantu hau, Zozuek ikusten dugu, Egunero gure inguruetan, izo hortan hemen plazan arbola, ikarbola, eta ez duzu ez ikusi sekule? Ikusi, bai, baina begitu ez. Begitu ez, da, begitu ezemak kantetan da, Oixe. Aizu, kaleku migara eta kaleku miak. Bueno, batzu bestatze baino gehiago, ez da? Bueno, segide egun eurrean zat, eta ia hurren gaudizuet, Niko. Bon. Abadetxeko hormek berba ingo baleuki, Zeba biderrein dugu galdera hori kuadrian zein inguruen. Bai herriko talde eta proiektu desberdinen sukalde izendako sasoi osasuntzetako kontu ez, edo zu hartu eta gerora, sukalde hartako zue amatau arteko kontu ez. Badeko bai zertaz berbaen, bai gozotik, zein gazitik. Plazaratu herri dinamikaren bitartez, zorionez, ateak zabaldu dozku zabadetxiek. Bertan herriko talde eta herritarroi gure proiektu desberdinek aurrera eruteko aukeri emonaz. Pasadan azarun 20, naiz eta Jurretatik kilometro batzutara bilu aldetik ibili, Abadetxetik zuzenien kosuinatutako Laixiar irratiko 0 programi entzuteko aukeri eukin hauen. Lagun artekue, gertukue, herritarra eta zergatik ez mundiala.
Bilboraino ailegau bada irratiko seinalie, segatik ez munduko beste edozein txokotara? Trumpek behen txungo ban seguru, presidentzi galdu eta gabaz lorik ezinen je. Zorionak benetan, Belarrizek edukiz bete eta urpegizen irribarre bat margotu dozku zuen bihotz honeko satelite guztizei. Eta seguru, abadetxie berabe eskertuko dotzuela bere hormak berbetan ipintiaz. Datozela abadetxiri zein herrizeri bizize emon gure dotzien asmo honak. Jo, zelako audizio politia llego jakon, jo, honako animuekin, zelako berba politiek ez guanako eta abadetxien ganien, ganera gaur lehengo saio itxen da hemen abadetxeko hormen bitartien. Bai. Bai, Erlan saldun bide, Jo, erbestetik, zuzenean. ya te digo. Kobazulon baten da, abuela, moten da. Bai, moten da. Kartzelatik bialdu dagoela dokumentu edo, ezta? Bai. Jo, eskerrik asko erla, benetan. Niri barren-barrenaino aldu jate, Osea, animo. Bai. Hemen diz horitzonak, danari, etxien. Hori tata, venga, emon urren guri. Aupa, lixima irratia! Ui, konfunditu enaz, Aupa, laixear irratia! Hemen, marido mingine partez, goraintziak dan hori, eta segidu horretan, Kriston irratie montu duzue, eta asko gustaten jakoz, olentzer hori eta bai bilore, horrek zuen irratzaioek. Alixima irratia! Ui, konfunditu enaz, Aupa, laixear irratia! Hemen, marido mingine partez, goraintziak dan hori, eta segidu horretan, Kriston irratie montu duzue, eta asko gustaten jakoz, olentzer hori eta bai bilore, horrek zuen irratzaioek. Eta bueno, entera honaz, olentzero erunduzuela elkarrizketan zuenera eta esateko berapentzun dizen pelma badala, Neiko dala, ez dutztela zirririk ingo eta ez deizela segidu zirri eskatzen, bale? Ta animo zueri, onenak zarie, aupa, leixiar irratia, iaaa! Joe, marido mingi. Jo, bai, ez usteko, Agertu da, azkenien, Bai, ezia bala torri, baina baki usegatik iguala sarratu txako nolentzer hori, Bai. Gainera moderniago da, marido mingi, betu, audio hori ez helduako. Bai, WhatsAppa bebadeko, bai. Bueno, segiduko beste auditxo bat azia? Hori da. Aupa laixiar irratia! Zelako posa zuek entzuten eta zelako gatza eta piperra emotetxe zuen herrizeri. Profesional batzuk ene zauzie. Ia nos juntetan garen laixiarko arbolapien zu baten inguruen jantzan. Ondo segita animo, makina batzuk ene zauzieta. Ihai! Aupa, zorixen agur bate ingure neuke. Bizer, abenduen emeretzi zen, handerren urtegune da mozu handi bat bialdu gurotzet. Iago eta maika urtetxogaz, bueno, iago erantzagu, Ander? Hala, ondo pasau zapatu dela, seguro egun poli-polik ikien dauela, eta mozu handi bat, bale? Venga, agur. Jo, eskerrik asko, garazi, eskerrik asko. Bai, hogeta maika urte beti duaz bizer, baina ondino gazte gara gazte eta ez kauz konforme, ez ni? Sartxaru esango neken ia, gota maika urte, edo? Sartxaru, zu eurreti zuez, Markel, eurreti zuez. Danaz esan bihar, Bai, eta txeitan audizue itxela, oza, benetan neolakoik espero, inbitetu ezazu urrenguen, guaz amen egotera, Olako animuaz. Jo, da zelako martxi musikiaz da. Eta guzti, bere estilu unai. Jo, guraldien profesionala, DJ Txeta. DJ Txeta, hori da. Bai, bueno, a ver, beste audizoi badau tekniko? Bai, beka. Ander, bueno, zorionak etxeko danon partez, bizerre, egun politxe pasetan dozun, badakitxe lagun artien zertxoiteko asmoedeko zule, egoeriek ez tegu askotarako mote, baina, bueno, seguru egun politxe pasauko zule. Da, bueno, etxekoekin badakizu, domekan elkartuko gara eta egun politxe pasetan duen, bai? Hala zorionak. Bueno, nik tekniko edo bat emat urketu enbioz, jode, ni sekreto dana zabizi hemen aidien izten, jode. Ezake jauko, Ez, eskerrik asko, ziortza benetan, eskerrik asko, eskertzen dio olako berbak, eta bai, domekan celebrauko, bizer
beste batzukin da beste era batera, baina, bai, celebro biko da, ezta? Jo, ezak jauko, zelago familizia. Ezinek ekejao, beti hau zerretxeko onako gentiaz. Da, bueno, niño gehiago badau edo, venga, dale. Haupa da itxarri irratia, gorantziseke Michiganetik, ia daterren urtien gauzen. Merry Christmas and a Happy New Year! Michiganen entzuten dala itxarri irratia, da barre batzuk egin duz. Holan segidu, kora badetzie! Haupa txoko teukene, jode! Michiganetik haieketan jakuz guri onako animuek, Aiago jakuz. Jesus! Posik hartuz. Urriñetik, Bai. Ja, internazionala gara. Barrido bueltau gara lehenengo saiure moduen, berbari geritzen, abil? Jo, emozien haute, ursoio nabatetik, bestetik, Michigan digonako animuek, jo. Itzela gara, internazionalak. Jo, Zeus. Txokok be, ia esan jantza batzuk, abadetxien, hemen gauz, Gora abadetxi ino, baina... Zeinek ezeteo zein hemen jantzak, Zeinek ezeteo zein. Are eporak.